Eta kasureko gero erropak eta garbitzuteko eta holan? Lesio utzi, Aukiten zen duen. Zurizek eta egurrezko barrik izan zen. Bai. Hanek izan, sartu gara. Ixirak eta zer dara sartu. Jaur, arago da. Jaur, zerak eta izan jauza. Eta errekara eta joaten zinen erropea garbitzen? Bai. Errekan Eta zeia boi erabiltzen zen duen orduan? Zeia boi klase erabiltzen zen orduan? Tximbo, ondu bai. Tximbo, nego txilek, urtelek izan gaur Honako jago zera zan. Danen zabaldu? Desibar denero, nolako tiño kondu bat dene betu ziren. Han jaundu eta nakala gaur, Eta gero ezkeieta, holan bedarganean eta imintea eta... Itxi bedarren guk alambre Alambreetan. Agi izate gautzen. Agie. Posti sartu, alambre bat duztera, eta iari erropak ezkeitea. Bai. Eta holan lixibea egiteko surteko hautze erabiltea eta holan ezetu duzue? Horri 6 euro mototen jako horra barrikara. Iserak eta egiteko batez bere ez da? Surteko hautze kontatzeko.